Euskal Herria irratian, eusko ikaskuntzarekin batera kulturaren hotsa, kultur arloa. Manuel de Irujo, gogoratuz. Milaka gutun eta mezu idatzi zituen Manuel Irujo zenak. Idaz makina baliatuz, kopiarako kalko papera erabiliz. Bidaltzen zituen idazki guztien kopia gorde eta sailkatu zuen. Ta erantzunez harturiko eskutitz guztiak ere jasoala sistematikoki gordeta. Aspaldizko utzi zuen Irujoren familiak fondo hori guztia eusko ikaskuntzaren eskutan, digitalizatu eta guztien ikusmiran jartzeko. Ta lan horretan ari dira. Euskomediara jo behar da interneten euskomedia.org helbidera. Eta hor Manuel Irujo fondoa begiratu. Guztira sailkaturik dauzkaten idazkiak 20.000 dira. Horietarik dagoeneko 4.000 Euskomedian irakurgarri daude. Historialari eta ikerlarientzat langai baliotsua noski, Manuel de Irujoren harremanak Espainiar Errepublikako buruzagiekin, Eusko Alderdi Jeltzaleko bere kidekin, Jaurlaritzarekin, beste Irujotarrekin, bere anaiekin eta beste, hori guztia korrespondentzia ugari horretan jasoa baitago. Baina historialari izan gabe ere, ikusmina eta ikasmina duen guztiak ezagutu dezake Manuel de Irujoren pentsakera, gauzak egiteko bere modua, bere estiloa, gauzak egiteko eta eragitekoa. Eusko ikaskuntzak Iruñan egin berri du Unibertsitate Publikoan Manuel de Irujo fondoa sare zibernetikoan dagoela iragartzeko saioa. Hizlarietako bat Mirentxu Buton Irujo izan zen Manuel de Irujoren biloba, eta aitatsi zen ura soraturik ibiliko omen litzateke egun komunikatzeko dauden teknikak eta erreztasunak ezagutu balitu. Munduko edozein bazterretan dagoenarekin, une bereko komunikazio jarioa eduki ahal izatea gauza handia, gauza ederra izanen litzateke harendako. Halakorik ez zuen ezagutu eta aldiz idazkiak, gutunak, mezuak, eskutitzak utzi ditu. Josu Txueka historialariak Nafarroak eman duen politikari handienekotzat dauka Manuel de Irujo zena. Nafar abertzale, Errepublikako gobernuko ministro, erbestean urte luzez bizi izan behar zuena, 1977an itzuli zen Iruñera, ta lanean jarraitu zuen. Galtzaile, gerra galtzaile, eta kanporatu behar izan zuen, baina betire abertzale, betire Nafar. Josu Txueka. Nafarroan gehienak altxatu ziren fasisten alde nola izateko, eta lata guztiz ere bera korrontoren aurka eta demokraziaren alde jokatu zuen. Eta gero, beste asko bezala, erbeste luze bat pairatu behar izan zuen, erbestean ahalegin ikaragarriak egin zituzten, demokraziara bueltatzeko, baina ezinezkoa izan zen, hain zuzen ere nazioarteko mailan laguntzarik ez zutelako izan, eta lata guztiz ere bera erbestetik bueltatu zenean, eta kontutan izan beharko dugu, ematen du datu txikia dela, baina oso importantea, bera bueltatu zenean 85 urte zituen. Eta lata guztiz ere jarraitu zuen konpromiso politikoarekin, eta hainbat ardura izan zuen, eta mitilari eta idatzi egin zuen bere idealen alde, eta esan dezakegu, jaia hil arte, eguneroko jardun politikoetan konsekuenta izan zela, eta nik uste dut orain daukagun perspektiba historikoarekin Euskal Herriak segurazki emandako demokrata handienetako eta konsekuentenetako bat dugula Manuel Irujo. Bizialdi luzea izan zuen Manuel de Irujo zenak, eta harrigarri egiten baldin bat zaigu ere, ontxe 100 urte ja lanean aizen 1911 horietan abogadu egina, beste Sabino Aranaren defentsako abogadu izan baitzen. Eta horra gertatu zen, sorreraren unean eusko ikaskuntza erakundetik gertu ibili zela, horixe gogoratu zuen hor erakunde antolatzaileren izenean Jose Mari Belez de Mendizabalek. Manuel Irujo eusko ikaskuntzarekin egon zen lotuta hasieratik. Bere lehendabiziko
parte hartzea gure elkartean. 1908an izan zen hain zuzen Iruñan ospatu zen, Iruñan burutu zen bigarren kongresuan. Ordudanik esan daiteke bere bizitza elkarteari dagokionez, gure erakundeari dagokionez oso aberatsa izan zela. Irujo fondoaren aurkezpen saio honetan hizlari Carlos Garaikoetxea. Ta Manuel de Irujoren nortasunaren berri ematen duten anekdota batzuk aletu zituen, gogoratuz lehendabizi nola itzuli zen urtean 1977an Iruñeko udaletxean harrera egin zioten. Carlos Garaikoetxea. Kaballerok, garai hartan alkatea, udaletxean omenaldi bat egin zion talde guztiekin batera. Eta hori erreparazio esangarria izan zen, noski, momentu horietan. Gero nire goratzen naiz nola etorri zen honea Martin Villa, momentu hartan, Nafarrako erakundeak demokratikatzeko, eta, Martin Villak izugarrizko begirune bat erakutsi zion Irujori. Naiz eta Irujok bere umore hoiekin esan zion: hombre, señor Villa, no me parece usted tan malo como dicen aquí mis amigos. Gero noski, nik badaukat gertakizun adierazgarri bat. Iparraldean Manuel Irujok udaretan denbora pixka bat pasatzen zuen hotel apal eta txiki bat Doniban elorrizun zen, ez da? Biarritzen. Eta topatu ginen lehen, eta gero afaltzera joan ginen jatetxe batera. Eta alboko mailan, zegoen talde bat, eta etarrak ziren danak. Eta nik esatu nuen, nola bukatzen da, bilera hau. Berela, zutik jarri zen, Irujo, harrapatu zuen aietako bat zorbaldetatik, eta esan zion: a ver cuando termináis con tanta revolución y tanta bronca y empecéis a trabajar en serio. Armatuko da, eta beste da, irapartxo bat egin zuen, eta, hori bakarrik Manuel Irujo egin zezaken, ez da. Horrela, Euskaldunen parlamentarien batzar nagusian lehendakari aukeratu zutenean. Garai hartan gauza bitxia presidentea zen Manuel de Irujo. Eta idazkaria Urralburu. O tempora o mores. Manuel Irujo gogoratuz, haren idazlanak, berak idatzitakoak eta bidaliak, eta bestek hari idatzi zizkiotenak, denak irakur litezke orain sare zibernetikoan. Manuel Irujo idazle haundia izan zen, asko idatzi zuen, eta idatzitako dena gordetzen ari zen ohartuko zen behar bada berak egiten zuenaren garrantziaz. Josu Txekari galdetu diogu hori. Nik uste dut gehien bat idazten zula gauzak bultzatzeko, baina eragile bezala, esan nahi dut, nire ondoan zegoen oain Carlos Garaikoetxea, eta esan diot zen, nik ikusi ditut Garaikoetxeari bidaliteako hainbat eskutik gutxi, baina hori ikusten da, Irujok jakinzunean hemen Nafarroan bazegoela Garaikoetxea bezalako tipo bat, orduan zen uste dut direktor de la Cámara de Comercio edo presidente eta hola, eta gainera ikastolako mugimenduari lotuta zegoen zeren uste dut San Fermin edo nunbaiteko lehendakari ere bai izan zela, Irujo, jakinzunean hori, Irujok idatzi zion bizpairu aldiz, nik olako ikusi ditut, animatzeko, gauzak egiteko, eta zakizere, eta gero ja politikoki zutenean zehozer esaten zion. Eta Garaikoetxea da, azken garaietako kontua, baina, urtetan eta urtetan, berak egundoko korrespondentzia izan zuen, tokian tokiko jendearekin eta unez berdinetako, ez dakit, mugirekin. Zatako nik aipatut zeharka, edo oso aiputxiki egin dut Consejo de Navarratakoari buruz, baina
horren inguruan dago korrespondentzia ikaragarria, zeren berak idatzizun bertako partaide guztiei. Rufino García Larratxe, guztiak ziren nafarrak, Rufino García Larratxe, Vicente Navarro, Felipe Muniain izatako hori izan zen idazkaria, pues igual, 200 edo 300 eskutitz idatzi zizkion, baina gauza politikotaz hitz egiteko eta batez ere bultzatzeko. Irujo zegoen Consejo de Navarra hortan, zeren Consejo de Navarra hori zegoen Baionan eta bera Jekornuan zegoen Parisen, baina atzetik Irujo zegoen bultza eta bultza. Eta hori da, bueno, hori korrespondentzia ugari horren arrazoia nola itezateko. Beti zegoela Garaikotxeak ere bai esan du, eragile, bultzatzaile, neurri batean. Eta gero, noski, beste batzutan, alderdiko gauzetaz, barruko gauzetaz, polemikak edo eritzi ezberdinak zeuden, eta, bueno, pues berak, bueno, korrespondentzia zeukan, bueno, Argentinatik, Lizarraino, esatako Lizarratikan, nik badakit, izengoiti batzuekin, hainbat berri emaileztun, Irujok. Eta bidaltzen zizkioten gauzak, baina berak ere bai erantzun. Eta horrego, noski, sortzen ditu, bueno, eskutitz pilo bat. Bueno, honekin batera kostatzegoena, batetik ze aukera goain, sistema honekin, historiadorentako, txiki hor materialak eta lortzeko, eta segiteko, baina aldi berean konparazio ere inevitable da, ez? Gisa honetako politikari haundi, edo gizon haundi baten presentzia eta gaurko gunean alakorik ez dugula gure artean somatzen. Bai, hor ere bai, eztabaidan azaldu da, hori, uste lakastak aipatu dula, nola aldatu diren gauzak eta horrela, eta Manuel Irujo bezalako bat beharrezkoa izango zela, eta ni pentsatzen nun, bueno, Nafarroan ez daukagu olakorik. Olako, ez dakit, batasunaren ispiritua eskura dezakena eta erreferentzia izan daitekena. Izan daiteke izen propio hori gabe, izan ziteken, pues, hasierakona bai. Ilusioak piztu zituen eta horrela, baina gaur, eta nik kanpotik ikusten ditut gauzak hain zuzen ere, badakizu, Donostian bizi naizelako eta prentsaren bitartez jarraitzen dut, ez nago hemen sartuta eta hola, baina ikusten duzu, hor ze saltza dagon, ez? Ja, bueno, baina belaunaldi errepublikarena bizizatzuten edo beste kasta bateko politikoak edo ez dakite zertziren, Irujoren perfilean hor errepublikarekin konprometitua, baina giza eskubidekin eta zukan konpromisoa eta hor bai, badirela ez dakit mezu guztiz vigenteak edo zen barko luketenak. Bai, esatako nik aipatu duanean bortizkeria edo indarkeriarena aipatzen ari nintzen, eta ez dakitu lertu den edola, baina hain zuzen ere fuego amigo deitzen duguna, esan nahi dut, Irujo egon zen bere aldeko sektore batzuen indarkeriaren aurka. Esan nahi dut, lehenbiziko osakak suertatzen direnan Donostia aldean edo gero Madrilgo erretaguardian eta horrela, hori Irujo noren kontra aritzen da, PC eta Stalinisten kontra. Eta horrek egundoka gaurkatasuna dauka, hain zuzen ere, gaur gure ustezko aldean ere badaudela hainbat sektore, oain dela gutxi arte indarkeria bultzatu dutenak, eta hain zuzen ere, hoiekiko kritiko izango zen, segurazki Manuel Irujo. Baina bestaldetik ere, etxai edo arerio politiko zituenen personen eskubideen alde ere. Bai, noski baietz. Pues bain, biktimikiko elkartasuna edo biktimikiko, ez dakit, sentimendua eukikozun, baina hori, pues, egoera berezi horretan gaude ere bai, neurri batean. Desberdintasuna politikoen gainetik, nolabaiteko elkartasuna, nolabaiteko hurbiltasuna izan behar dugu biktimikiko, baina kontutan izan da, hain zuzen ere, biktima horiek sortarazi dituzte teoriaz gure aldeko hainbat eragile politikok. Bai edo ez? Manuel Irujoren fondoa, Eusko Ikaskuntzaren Euskomedia web horrian dago, sarean dago, euskomedia.org, hor sartu behar da. Sekulako idazlan piloa, Irujok zer egin zuen eta nolakoa zen ezagutzeko, eta egin eta eragin zuena ugari izan zen. Giza eskubideen defendatzaile aktibo, Espainiako Bigarren Errepublikan justizia ministro, beti nafar eta beti abertzale, Manuel Irujo gogoratuz. Hemen Euskal Herri irratian, Eusko Ikaskuntzarekin batera kultur arloa egin dugu. Eusko Ikaskuntza, jakitez.